Argi ikusi genuen gure aisialdiaz gozatzeko beste aukera bat zala, gainera gaur egun aisialdia oso bideratuta dagoela kontsumora eta nahi genuen gure sormenaz disfrutatzea eta orduan ez jaku larregi kostatzen elkartzeaz gozatu itzen dugu. Eta saiatzen gara astean behin elkartzen lanerako, lanetik kanpoero askotan elkartzen gara. Eta hoxe, hemen tailerrean elkartzen gara eta itzen dugu badu duguna, presio handirik barik. Nik uste dut pixka goguen arabera, ez? Bai. Goguen gaitasune... Bai, hori da. Bai, gogoa gaitasuna denbora bai, igual... Nago ez da gure lan printzipala bez, gero besta goza batzuk itzen ditugu, bakoitzak igual aste baten daka librea, beste baten, eta juten gara pixka bat. Ze gauzen behar dira, eta bakoitzak aldabena, eta... Bai, egisa da igual hasieran danok ez gendula dana kontrolatzen, baina denborak aurrera inala, gure helburua bai izan da ikastea danok danetik eitzen. Hasiera baten igual jonek kontrolatzen zuen geisha, zeberak de bazepan bere proiektua eta itzen zitzun bere gauzak, eta gero ikasi dugu pixkanaka eta ikasten jarraitzen dugu. Bai. Beti dauzeko betu. Bai, eta pixkat bai da hori motivazioa, ez? Osea, negeron, kasortaz grafian teknika ikasi eta pixkat mundu honetan zehartu eta gogo hortatik anazeri. Baina, gehi pentsatu barik, baina pixkaraka eta de repente lokal bat dago, así que superrondo. Bai, egisa da, asmua euki gendunetik ja martxan hasi arte paso zala denpora bat. Genek izalako ondo zelan, lehenengo urratxa itxia basalako gauza zaila. Baina, bueno, lehenengo urratxa igual zan lokala, ez? Espazio bat, abeteko, bai. Eta gero, apurka. Bego ginen behiratzen, merezizigun edo ez, balio zuten tresnen, una genuen bilatu eta ginen pixkat bilatzen eta pixkanaka, lehenengo lortu genuen pulpo hau, gero ja hasiera baten plantxatu genitxun eskuz kamiseta guztiak eta ja lortu genuen plantxa pixkat profesionalago bat eta eskerrak. Eta gero tintak mundua da, zer tinta mota desberdinak, batzuk potolu hauak, beste batzuk likidu hauak, horbe... Kostau jaku pixka. Eta akatsa asko ditugula ikaste prozesu. Bai, ez da nade lehengoan urtetzia... Hasiera izan ziren oso frustratiak, baina, ja ikasi dugu. Gehixen bat, Instagrametik saltzen dugu, geringetun webgune bat, eta kondo doia. Eta sokatxuak behin ditugu batzuk, eta horre ikusitxabe baditugu gabonetan arte beste hainbat, orduan, baina bai dakaguna argi da eskaparaterik onena sare sozialak diala eta saiatzen gara hor indarrapur bat eitxe. Bai, sare sozialak eta kaletik. Jendeak jantzita dara manian bai pontxak eta kamisetak eta gero behin ikusitxa, jere zen, guai nahi dut. Eta holan bai du zaizkigu eskari bat. Bai, guk lokala beste neska batzukin konpartitzen dugu, eta horietako bada Liril belarritakoak, orduan ingo dugu kanpuan azokatxo bat, eta bakoitzak bere postua jarriko da. Gero bai dakagu Maialen, berak itzen dugu... Bai, desinitzaile grafiko bada eta itzen dugu hemen lan. Orduan ingo dugun azoka izango da lokalekoen azoka, eta gure produktuak eta jarriko dugu zuen. Alegitzen gara kasu batzuetan behintzat, nahi ditugun mesuak helarazten, egisa askok ez dakela mesurik. Asko dira, diseinua hola gustatzen jakulako eta estetikoki ondo ikusi dugulako, baina egisa da baditugula kamiseta batzuk igual gure kutxunak edo, izan leikela arrago eta kalian kantuari eskenitako kamisetia, pentsatzen gendulako, gube feminismotik gatozelako eta pentsatzen gendulako gizarteko arauen kontra itzen daben emakume ibartarrek berezi zebela diseinu bat, eta gero baditugu beste batzuk adibidez astronauta, lehenengo emakume astronautan ingurukoak, eta